Hogeita bat garren mendean gaude. Komunikazioaren aroa da, online aroa. Edonorekin edonoiz eta edonondik hitz egin dezakezu. Konektatuta gaude. Hitz egiten dugu, txateatzen dugu, bideoak pasatzen ditugu, elkartzeko geratzen gara. Gure bizitzan ezinbestekoa bihurtu da. Baina batzuetan gauza garrantzitsuagoak alde batera uzten ditugu. Gure osasuna zaintzeko oinarrizko ohiturez ahazten gara. Ez dugu gure elikadura zaintzen, eta ez dugu nahikoa ariketa fisiko egiten. Eta 21. mendean, sinesgaitza badirudi ere, off gaude. Gazteen gurutze gorriak aholku batzuk eman nahi dizkizu zu bezalako gazteei. Osasuntsuago mantentzen laguntzeko. Bost bideo dira, eta ondo elikatzen ikasteko aholku garrantzitsuekin eta zure gorputza landu eta sasoian egoteko ideia batzuekin. Hobeto sentiaraziko zaituzten, gaixotasunak saihestuko dituzten, eta on egoten lagunduko dizuten bizitza ohitura osasungarriak. Gorputzari behar duena emateak on egoten laguntzen du. Zure organismoak ura eta oinarrizko bost mantenugai behar ditu. Karbohidratoak, proteinak, gantzak, vitaminak eta mineralak. Ez dago mantenugai guztiak dituen elikagairik. Ondorioz, dieta askotarikoa eta kopuru egokikoa izan behar du. Zure eguneroko dieta zerealek, patatak eta hortuariek, frutek eta barazkiek, kesnekiek, oliba olioak osatu behar dute. Energia, karbohidratoak, vitaminak eta mineralak eta zuntza ematen dizute. Azken hori, gaixotasunak saihesteko aliatua da. Astean zenbait aldiz proteina asko dituen produktuak jan behar dituzu. Hala nola, lekaleak, fruitu lehorrak, arrainak, arrautzak eta haragia. Arrain urdinak gainera, omega 3 ematen digu. Gantzak ere funtsezkoak dira gure dietan. Energia eman eta azten laguntzen dizute. Baina kontuz, neurriz kontsumitu behar dira. Gehiegi janez gero, gaixotasunak sor ditzakete eta. Gorputzaren bieren ur dira, imagina ezazu zein garrantzitsua den zure organismoarentzat, edan bat edo 2 litro ur egunero. Garaiko alimentuak jatea da osasungarriena, freskotasun bermea direlako, eta mantenugai guztiak mantentzen dituztelako. Eta etxetik gertu ekoiztu badira, kontsumo arduratsu eta ekonomikoago baten alde egingo duzu. Gogoratu! Una dieta variada equilibrada es fundamental para estar on. Elikatzeko ohitura osasungarriak izateak on egoten laguntzen dizute. Higienea oso garrantzitsua da. Janaria kutsatzen eta gaixotasunak sortzen dituzten mikroorganismoak saihesten baititu. Garbitu eskuak ur eta xaboiarekin, elikagaiak ukitu aurretik. Garbitu ondorabilitako sukaldeko tresnak eta gordinik jan behar dituzun elikagaiak, azalarekin jango dituzun barazkiak eta frutak esaterako. Ah, eta izan garbi eta antolatuta hozkailua. Egin beti erosketaren plangintza zerrenda bat eginda. Aholku bat, zoa dendara goserik ez duzunean, zentzuz erosiko duzu ez oldarkorki. Osasungarriena egunean 5 otordu egitea da. Gosaria, maiketakoa, bazkaria, merienda eta faria. Gosaria otordu garrantzitsuena da. Egunari aurre egiteko energia ematen dizu. Eta faria arina izan behar du, digestio errazekoa. Jateko esertzen zarenean, jan. Ez entretenitu beste gauzekin. Izango duzu denbora beste horretarako geroago. Gogoratu! Cuida tus hábitos de alimentación para estar on. Mugi zaitez on egoteko. Ariketa fisikoa funtsezkoa da sasoian egoteko. Baina horrek ez du esan nahi maratoi bat korritu behar duzunik. Bizimodu sedentarioa ematea saihestu behar duzu. Landu zure gorputza apur bat. Adibidez, egunero 30 minutuz ariketa egin dezakezu eskolara edo lanera oinez bazoaz, eta igogailua erabili beharrean eskilarak igotzen badituzu. Egin kirolen bat astean zenbait alditan. Talde bat bada, sasoian egoteaz gainera pertsona berriak ezagutuko dituzu. Horrela, sare sozialak zabalduko dituzu, eta zoriontsuago eta baikorrago egongo zara. Beste gauza bat. Ikusi telebista gutxiago edo pasa ordu hil gutxiago ordenagailuaren aurrean. Mantendu zure gorputza aktibo. Gogoratu! Muévete, ya deporte para estar on. Gorputzaren
Gogoratu, on egotea aktibo mantentzea da. Zeure gorputza eta burua forman mantentzea. Nola lor dezakezu? Oso erraz, jarraitu aholku hauek zeure egunerokoan. Bat, zaindu zure elikadura. Eman gorputzari behar dituen elikagaiak. Ez ahaztu garrantzitsua dela egunean 5 ordu egitea. 2. Erosi horretik egin zerrenda. Kontsumitu garaiko produktuak. Kontuan hartu higienea elikagaiak prestatzerakoan. 3. Aktiba zaitez, landu gorputza egunero. Egin kirolen bat astean zenbait alditan. Eta ez pasa ordu hilak telebistaren edo ordenagailuaren aurrean. Aholku horiek ohitura bihurtzen badituzu, ez zaizu asko kostako eta laster hobeto sentituko zara. Hasi oraintxe bertan eta gozatu on egonda. Gazteen gurutze gorriaren mezua da.